Mondragon STEAMhack proiektuaren baitan, enpresa, gizarte eragile eta ikastetxeen artean sare bat osatu dugu. Nahi deulako STEAMak sustatu, ikasleen artean, eta ikuste duelako zientzia, teknologia, ingenieritza eta matematikan aldeko halako falta bat, interes falta bat, eta hori nahi dugu STEAMak egunerokotasuna alde guztietan daudenez sustatzea. Niretzat oso interesante ditzen zait, egiten duguna da gure ikasleak, pentsa 15 urteko ikaslea direla, enpresa munduarekin lotu itzen dituguz. Ikusitzen dute zer dagoen enpresan, zer gustatzen zaien, eta horren arabera erabaki dezakete zer nahi duten gero ikastea, zelako gradu, ero ziklo ikastea nahi duten. Ikusitza zertara dedikatuko diren. Oso aberasgarria da etortzea enpresa bat ikustera, ze ikusten dute errealitatean makinak zelakoa dien eta makina bat diseinatzeko zenbat aklo desberdin ikutu behar diren. Ikasle buruja horretatik atera eta lan mundura gerturatu. Azkenean horrek niri asko lagundu du finkatzen zen nahi duten egin etorkizunean. Enpresan indako bizitakin eta unibertsitatean indako ekintzekin, etorkizun batera ze ikasketa aukeratzen lagundu induzta. Guretzat ikastola moduan oso garrantzitsua da holako ekimen baten parte hartzailea. Azkenean gure ikaslea batxilera dauko ikaslea dira, euren etorkizuna zein izango den momentu honetan dabiltze pentsaiken, eta eure irakusti berren lan mundura begira ze aukera ezberdinak oin, eta geuk ikastola moduan lagundu erabaki hori hartzen. Askondako segurazki mundu hau barriz izango da, ez dakixei zer aukera dakoin, eta aukera ezberdinak presentaiti jarren. Holako enpresa batera irtera itxiak emate dutza ikasleari aukera, enpresaren mundua modu zehatz baten eta ezaugarri oso konkretutan ezagutzeko, eta hortaz aparte enpresa mota konkretu bat, kasutan kooperatiba izaera daukan enpresa bat ezagutzeko. Eta zelan da bizen momentu baten zeinetan lehenengo erabakixak etorkizunari begira hartu behar itxusten, egokixak dela irtera. Enpresara etortzea eta bertako langileak zela itxuten lan ikustia laguntzazten ere etorkizuna bilatzen. Oso erabilgarria ikusten dut enpresa diferenteak bizitatzea, ikusteko bertan enpresak zela funtzionatzen daben enpresa munduak eta ze perfil mota bilatzen den gaur egun gehien bat futurora begira.